Ipuina hasiko da. Zein da gure protagonista ipuinarena? Hau. Ta zein da hori? Borobil urdin bat. Bale. Ta zer gertatzen jako borobiltu hori? Ba, eskapatzen dela etxetik eta doa. Triangeluaren etxera segaldu da. Ah, eta triangelua da bere laguna? Bai. Bale. Eta? Karo, txikitsua zelan dan borobila, ba, eramata bera ite egongo dira pixkatxo bat ur. Ez? Egunto, eramanda. Ah, batera doaz borobila eta triangelua. Bale. Eta nora doaz? Karzak, osa, laukizu zena eren etxera. Bale. Gero, ama eta aita, Sabionek edo azkaldetzera behar ikusi dabe enkarratuaren gana. Eta esaten da bezet, gero doaz, ikita bat egin elbaren etxera, eta esaten da behar bai joan dala bere laguna. Joan da laukizu zenaren etxera. Joaten da laukizu zenaren etxera, esaten da joan diesela karratuaren etxera. Karratu. Geratuko dozuz nun baiten, eh? Bai, han, euren etxean. Ah, euren etxera laguntzen dota? Laguntxuekin. Hemen dagoen ez joan da zuen etxera. Hemen zaur nun sartu zaz. Oso ondo. Tano bere etxera, venga. Eboro bila hemen. Hori da. Triangelua erama bere lekura. Oso ondo. Karratua bere lekura. Eta laukizu zena bere lekura. Oso ondo. Oso ondo. Eta hori.